lehenengo egunean Bilboko itsasadarra udaletxera arte, eta gero Bilbotik urten da, ja itsaso zabalean urteten da lasterketak, eta gure funtzioa izango da lasterketa laguntzea. Kanpoko aldean ez da espero, ezer garrantzitsurik ezer arriskutsurik edo ezebez, baina bai itsasadarrean edo bai bigarren egunean eta hirugarrenean Kontxa aldean espero da agian navegazio afluentzia gehiago egotea. Kapetanaren aldetik ez dago murrizketa bapez itsasadar osoan, momentuz alda navegatu, baina kontutan eduki behar da ikusten ari dela, gai hori ikusten daudela, eta gure aldetik ere egun horretan arriskurik ikusten badan edo zozer arraroa ikusten badan, alda murriztu eta navegazio alda debekatu, eta hori eskatzen diogu jenteari, zentsunez jokateko, eta denon artean egun on batzuk pasaten.